Txikitazaleak, egunon. Azken, 100 urte hauetan euskal kulturari ideki zaion sekulako erakusleioa izan da Euskal Museoa. 1924an publikoari ateak ideki zizkion Euskal eta Baionako tradizioaren museoa dena. Mende horretan noski aldatu da, eraldatu da, egokitu da museoa eta hemengo arduradunak ari dira preparatzen eta aztertzen zer izan daiteken Euskal Museoa, 21. mendean. Zatozte, deskubritzera Euskal Unibertsoa zuen etxera. Opa, Regine. Egunon, nahi hande. Mil esker, txirita hemen errezibiturik nahi baigenuen atxolutoki aipatu, aurtengo urte buru importante hori Euskal Museoaren zat. Beraz, orain dela mende bat ideki zen etxe eder hori, zer zuten sortzaileek helburu? Iraultza industrialek eragin handiak ekarri zituzten, bai ingurumenean, bai bizimoldeetan, behar ziren memorio oroimen lekuak sortu. Eta nabarri zen mundu zahar bat desagertzen ari zela, eta hortakotz museoak eta bereziki Euskaldeetako museo etnografiak agertu ziren, eta hortakoz senditu dute, beraz derrigorrezkoa zela, hemen ere Euskal Herriko museo bat sortzea. Eta orduan, aipatu behar dugu, lehen zuzendaria, eta hau da, Boazel jauna. William Boazel komandantea zen, eta bordeletik diten zen, eta ark osatu zuen hori talde bat, voluntario talde bat, lan hori, proiektu hori bideratzeko. Baionako turismo bulegoko zuzendari ordea zen, baita ere zientzia, letrak eta artean elkartearen presidente ordezkaria, eta talde hortan baziren bai historialariak, bai artistak, Philippe Verrin, Berthe Grimard, André Constantin, Joseph Castagnet. Bi urtean buruan bildu zuten objektu aski, hola erakusketa bat idekitzeko otsailan, giren, 1924an otsailan. Eta hor ikusten da, lehenbiziko museoa zela, eman dezagun, Euskal Supaztera baserrian gira etxaldean. Diorama deituak dira holako gelak, egiten dugu egiazko sukalde bat balitz bezala, hori zen eszenografiaren ikuspunduak lehen, duela urte, orain ez da bat ere egiten duguna. Eta hastapenetik sare bat errandautazu sortu zela Euskal Herri osoan, izan Suberuan, izan Kostaldean, Basenafarroan noski. Hori zen sarea bizikiuntza antolatua zen, eta bakotsak bazuen bere euskaldea, eta baditugu hemen objektu batzuk, adibidez armairu bat, ezkontze armairua da, eta bildua izan zen 1923an, beraz talde horrek egina, eta armendaritzetik diten da, hiri barnia etxean zen, eta Belmur jaunak edo emazteak utzi zuen museoari, hemen lehen bilduma hori osatzeko. Mil esker, Salin, hemen gure ekipa onarturik, gela untan ikusten da garaikidetasuna, modernitatea, hots. Hau da, mana izan nahi duzuna, 100. urteburua dela eta,
Quand on regarde derrière nous, on imagine bien que ce couple, il n'est pas basque. Ou alors, ce sont des Basques de Paris. Le tanneur, quand il représente ce sportman, on l'imagine bien, il a laissé sa voiture devant l'entrée, il consulte le premier bulletin du musée basque, il est accompagné par une silhouette véritablement années 20-30, hein, donc là on a vraiment l'expression d'une modernité. Néanmoins, il porte le béret, il est attaché à sa région d'origine, si toutefois c'est un basque, ou alors il est influencé. Et puis, elle s'appuie sur un maquila, la très belle dame aristocratique. On est dans la décennie des années 30, donc le musée est déjà installé depuis 8 ans. Et donc, il y a au Pays basque un art décoratif basque. Les têtes de Ponce et les frères Gomez, qui vont avoir aussi tout un tas d'architectes qui vont être des émules, qui vont construire ces très belles maisons patriciennes et qui vont finalement favoriser aussi cet ancrage moderne qui est très teinté de régionalisme. Benjamin Gomez était ornemaniste ensemblier, donc il concevait, en réunissant des artisans de haut vol, il créait des ensembles régionalistes dans les Landes, au Pays basque, mais aussi en Béarn. Eta denbora berean, eskualeriak badu proiekzio bat kanpoari begira, Parisera doa, hor ikusten ditugu, etxeak, eraikintzak eta hor irube deitu herria. Le commandant Boissel, à l'époque, qui est donc le directeur conservateur de ce musée, est nommé par la commission qui organise l'exposition universelle pour réunir les 3 provinces au pied des Pyrénées, Bigorre, Béarn et Pays basque. C'est pour ça qu'on appelle ce pavillon les 3B. C'est une architecture qui mêle les maisons de Salis au-dessus des Gaves ou de Saint-Jean-Pied-de-Port, les Navarraises. Au dos du pavillon dont on a une maquette là-haut, vous avez évidemment un fronton, vous avez une place libre. À l'intérieur, c'est comme un syndicat d'initiative qui fait la promotion du meilleur des artisanats basques, béarnais et gascons. Et il faut s'imaginer que là, vous êtes au bord de la Seine. Vous êtes entre la Tour Eiffel et l'île aux Cygnes, là où étaient installés tous les pavillons régionaux. Antolatzen ziren bestak eta zertarako besta haiek. Le commandant Boissel, toujours lui, il n'a pas encore récupéré l'entièreté de la maison et donc il va passer de 1924 à 1934 à essayer de convaincre la ville de Bayonne de lui laisser l'entièreté du site. Dans l'entrée, telle que vous la connaissez aujourd'hui, il y organisait régulièrement des fêtes, des bals costumés pour pousser les gens à la souscription pour pouvoir agrandir le musée. Audrey, egunon, mil esker, segitzea gurekin bisita Euskal Museoan. Gela hontan besta, baina hemen ez da gauza bera. Bigarren mundu gerlako gelan gira. Gerlaren hasieran soldaduaren etxea bilakatu zen museoa. Eta gero parte okupatua bilakatu zenean Baiona. Ministerioak ejanen genuke. Galdetu zion museoari bildumak babestea. Beraz, bildumak guziak zentzebe gira joan ziren. Eta bermementuan segitzen ziren mintzaldiak eta beste aktivitate batzuk, beraz, segitu du. Zure ardura hemen Euskal Museoan da, inventarioak eta gauza guztiaiek zer dira? Obiektu hainitz ditugun museoan eta bada metodo bat zehatza deskribatzeko, bada ibilbide bat. 2002ko museoei buruz legeak aurrautzen du inventario hori, orain
emezortzi xehetasun sartu behar dira. Adibidez, zenbakia, zenta obiektu bakoitzak baduen zenbaki berezi bat identifikatzen duena. Gero adibidez bada sorkutzaren data, egilea eta abar. Orain hori dena informatikoki egiten dugu, baina museoaren hastapenetik naiz eta legean ezen, bazen kezka hori eta beraz badugu lehen inventario liburua museoan eta agertzen dugu mende hori buruz erakusketan. Eta badakigu beraz zein den bat zenbakiarekin den obiektua, beraz plata biziki polit bat da, beraz ondoan agertzen da erakusketan. Lehen obiektua hemen emana izan zena guai gara 100 urte, beraz platera bat, eta guain zein bat izango dira, milaka? Bai, erraiten dugu 70.000 edo hainitz badira eta erakusketan erraiten dugu 3.000 direla. Beraz, hainitz dira egeserbetan horregatik erabiltzen ditugu bat-bateko erakusketan eta bar, edo ikerketak egiteko ere baliagarri dira. Lehen zuzendaria, Boazel komandantea, harremanetan zen adibidez Georges-Henri Rivierekin. Sortu zuen erri arte eta tradizioan museoa Parisen. Museologian aintzindaria zen. Eta berari esker Euskal Museoan sortu genuen gela berezi bat, pilota gelan, firmen Arramendiren funtsarekin. Hor, arrunt ezberdina da, erabiltzen zituen modeloak pilotarien mugimendua erakusteko. Pampinoriak biziki politak dira eta izenak badituzte, bada Gaxuxa eta Manes, eta eginak izan ziren beraz pentsatzen dugu edo 19. mendearen bukaeran edo 20. mendearen hasieran, eta etxen eginak izan ziren Artozko ostoarekin, kuskuarekin, eta beraz haien jantziak kuskuarekin eginak dira, emaztearen sakua ere bai, eskalapoinak zurezkoak dira, edo zura salarekin behar ba, eta haien buruak dira kuku sagarrarekin egina. Hori, badut hemen bat, hori da ahitz baten gainean, insektu batek ziztatzen duelarik ahitza, eta hortan zuhaitzak ekoiztuko du trumpilo bat, unkigarria da, pentsatzea nola aitatxi eta edo amatxi batek, edo aita edo amen batek, egin duen hori aurrentzat, erraten zuten askotan ezin zutela jostailoak erosi. 19. mendean egina izan zen azkainen noblia baitia gurdizainak egin zuena, eta bere ezaugarria da errotak gurdiak betedunak dira, eta errota horiek, gurpil horiek, lotuak dira ardatzarekin. Hori egan nahi du, aintzinatzen delarik, torratzeak sortzen dira, biztanda, eta kirinka bat sortzen du ere, eta soinu hori piskat emblematikoa bilakatu da. Eta idazle hainitzek aipatu dute, Arno Doienartek erraten zuen, idiak erasi beharrean orgak, eta gero berantago
Victor Hugok erraten zuen musika basa bat zela, eta berantago ere Barandiaran etnologoak aztertu du gurdi hori eta aipatu du, eta pertsonifikatu du zamaren azpian, negarrez ari zela, aldiz, kantan ari zela edo irri egiten zuela, ezkontzetan, biziki polita da hola pertsonifikatu zuen, eta pentsatzen zuen behar ba baserrialdearen harima nola bait zela soinu politorik, kirinka politori. Euskal Museoan ikusi dugun bezalaxe, noski obiektuak aurkezten dira, baina hainitzetan, museo honetan, senditzen da euskal harima, euskal sena, obiektu guztiaren gibelean nolabait gauzen erraiteko. Hori da museo etnografi baten helburua, ere zibilizazioa, gizartea erakustea. Hemen aurkezten ditugu dolu jantziak, emazteak behar zituzten jantzi 13 hilabetez. Lehen auzoa ahusku horren buruan izanen da, eta gurutze hori ekarriko du. Eta emazteak ere lagunduko dute gorputza, hilaren gorputza prestatzeko. Mihiseak dilingan eta adartxo batzuk eta bar. Lehen emazte auzoa ekarriko ditu eskoa biziki garrantzitsua da. Etxe guzietan baziren kofoinak, eta senide batek, eriotzea gertatzen delarik, senide batek erleak abisatzen ditu. Norbait hilda eta orain beharko duzue eskoa oino gehiago egin. Sabin, urte guzti haietan museoa aintzina joan da. Eta hemen bete-betean gaude, beraz, 20. mendeko bigarren zatian. Là, on peut se permettre de commencer à raconter ce qui s'est passé dans les années 50, 60 et la montée dans ce que l'on a appelé le problème basque, puis la question basque, et il faudra raconter jusqu'au dépôt des armes. C'est une évidence aujourd'hui. C'était ça l'idée de cette salle, avec un mur qui campe ce Pays basque, qui se réveille et qui milite autour de la langue, autour de la culture, et puis de l'autre côté, ce basque patrimonialisé, patrimonialisable, vendu aux touristes quelque part. Même si on ne juge pas, c'est-à-dire on pose et on met à distance. Et c'est toujours la salle dans les visites guidées où il commence à y avoir du débat. Donc c'est assez intéressant. Eta horregaitikan ere, ari zarete proiektuak buruan izan da, biharra preparatzen, geroa preparatzen Maulen eta Donapaluen museoa edatuko da ere bai. Si on veut avoir la place de raconter la deuxième partie du XXe siècle, il faut qu'on s'étende à Bayonne déjà. Il faudrait que ces salles dans lesquelles nous nous trouvons puissent redevenir des salles qui racontent le XXe siècle et que les expositions temporaires puissent se dérouler dans la caserne des pompiers, bâtiment que nous voudrions annexer. Par contre, à Mauléon, on va être l'homme sur le territoire, comment l'homme façonne le territoire, comment un territoire n'est pas un territoire naturel. On va parler de ce que fait la naissance de l'industrie à une petite ville comme Mauléon, par exemple. On va parler là-bas de mascarade et de pastoral, on ne va pas en parler ici. À Saint-Palais, on va beaucoup parler de ce que c'est que d'être un centre administratif, d'être un marché, d'être un royaume à cheval sur les Pyrénées, d'être sur le chemin de Saint-Jacques. Et à Bayonne, on est dans un port. Et donc évidemment, c'est toujours le Pays basque, mais c'est trois sociétés qui ont des points communs et des points de différence. Il est important que nous puissions redonner à chacune des provinces du Pays basque Nord le musée qu'elle mérite. Yep, egunon, Rauntxo, egunon. Ikasle onak zarete lakoan nago, zeren eta entzun zaituztet jadanik, okerrez banago museoen gaua zelarik eta kantatu zenutela bertso bat. Orduan, nola egin duzue
lana, bertsoaien egiteko. Egin dugu bisita bat museoan Ados. eta egin dugu klasean bertso bat bisita piskat egin. Eta orduan norekin aritu zarete? Bertsolari batekin? Edo Ramuntxo bertsolaria da? Bertsolari batekin. Eta nola deitzen da? Lur. Lur. Zer kontatzen duzue beraz, bertsoaietan? Zer da ideia? Erraten da nun da museoa, gero txartzen dugu eta bizitzen dugu. Zer da Euskal Museoa? Museo bat obra euskara historio ezagutzeko. Zerbait politikusi duzu? Oai, bai, Gela bada oialak hainitz eta egin dugu oialako obra bat museo lentzat ze bigelan zinuen. Horra, zenbait astez, lortu dute bertso bat sortzea Euskal Museoari buruz. Orain ongi ezagutzen dutelako Euskal Museoa, urtero joiten baitira. Eta horra, azkenean lortu dute zerbait polita ateratzea. Bi baiek, eta merezi dute. bai, amir esker, entzunen zaituztegu beraz bertsoa ematen. Kokatzen da errobi aintzinan, Baiona txikiari kultura jo eman. Lai, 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 kultura jo eman. Lai, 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 kultura jo eman. Ikusten aldira arte obra asko, eskolarekin heldu maite dugulako. Lai, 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 maite dugulako. Lai, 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 maite dugulako. Ate zahar pasatu zaguret etxean, adela geran gira gidak antzinean. Lai, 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 gidak antzinean. Lai, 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 gidak antzinean. Eskalerak igotzen horbak ikusteko, Baionako historia preste ezagutzeko. Lai, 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 preste ezagutzeko. Lai, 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 preste ezagutzeko. Pilotaren historia objektu politak, Euskatura edera ta ere maketak. Lai, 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 ta ere maketak. Lai, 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 ta ere maketak. Zalmatzana bezala margolan ordia, Euskara da danza eta euskal jauteria. Lai, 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 euskal jauteria. Lai, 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 euskal jauteria. Teknologia tekstu biltzen dugu, arte obra zaharrak ikusten ditugu. Lai, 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 ikusten ditugu. Lai, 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 ikusten ditugu. Zure urtentzat garela zorion, desiratzen dizugu urte betetzean. Lai, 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 urte betetzean. Lai, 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 urte betetzean. Adeskedeak emeki bukatzea ardoa, gure bisita hemengo museoan, 100 urte bete dituelarik, baina Euskal den hori nola defini genezaken? Euskal Museoa izan behar da Euskal Herriko lujaldearen isla, historia, kultura, tradizioak kontatuz. Naiz eta lehengo obiektuak ditugun, gaurko ikuspuntuarekin erakutsi behar da. Eta gure erronka orain da 20. mendeko 2. parte hori kontatzea. Ondarea ezagutzen dugularik eta iduritzen zait eroso girela, erosoagoa direla gaur egungo munduan. Mil esker eta zorte hon, beraz, erronka guztiaiei ekiteko, eskertzen zaituztet, zuen lekukotasunen emanik, eskertzen dut noski Sabin Kaznav eta ez ditut azten ez Polo Berrizeko auzoko eskola publikoko
aurrak. Horrela amaitzen da gaurko behintzat gure saioa. Laster bat eginen dugulakoan nago, anartean, ongi bizi. Adio.